Grabatzen ari garen unean gaueko 11:09 igaro diren honetan, Real Madridek eta Bayern Munichek Santiago Bernabéu futbol zelaian jokatu duten Txapeldunen Ligako finalerdietako itzuliko norgehiagokako bigarren norgehiagokaren analisia egingo dugu. Real Madridek irabazi egin dio Bayern Munichi 2-1 eta honen bestez jada erabaki da Txapeldunen Ligako finala Wembleyn ekainaren batean Real Madrid eta Borussia Dortmund izango dira nor baino norgehiago. Gogoratuko dugu Real Madridek asteburu honetan jada liga irabazi zuela, Cádiz 3 eta huts irabazi ostean, Bayern Munichek berriz liga galdua zuen eta ia ordezko guztiekin jokatu zuen Stuttgarten aurka eta 3 eta huts galdu zuten, baina norgehiagoka horrek esan bezala ez zuen inolako garrantzirik. Hamaikakoak errepasatuko ditugu analisiarekin hasi aurretik, Carlo Ancelotik Real Madrilen aldetik hamaika jokalari hauen aldeko apustua egin du, Andri Lunin izan da atepean, lauko lerro atzealdean Carvajal eskuin aldetik, Mendi ezkerraldetik, Rudiger eta Nacho atzealdearen erdialdean, Tchouaméni izan da euskarri moduan, Valverdek eta Kroosek lagundu diote zelai erdian, apur bat aurreratuago Jude Bellingham izan da, eta gero, erdian edo pixka bat egaletara botata, eskuin aldetik barkatu, Rodrigo eta ezkerraldetik Vinicius izan da. Bayern Munich berriz honela atera da, Manuel Neuerrekin atepean, Tuchelek Kimmich ipini du eskuin aldetik, Mazraoui ezkerraldetik, Dyer eta De Ligt atzealdearen erdialdean, gogoratuko dugu Matthijs De Ligtek ezin izan zuela joaneko norgehiagoka horretan jokatu, baina gaurkoan jokatu du eta beste itxura bat eman duen batean atzealdean Bayerrek. Pavlovic eta Leimer izan dira euskarri bikoitza osatzen, Jamal Musiala apur bat aurreratuago erdi puntan, ezkerraldetik Nabri, eskuin aldetik Sané eta goian Harry Kane izan da. Partida hasiera oso berdindua izan da, Real Madridek eduki du baloiaren jabetza, baina Bayern oso ongi kokatuta zegoen, bazekien nola presionatu Real Madrid, hor ikusten genituen presioaren lerro horretan, bai Harry Kane eta bai Jamal Musiala, eta gero egaletan baloiak horrera bazioa zen Sané eta Nabri oso erne, baina oso ongi kokatuta hasi du eta Real Madrid kosta egin zaio ateratzea esan bezala, naiz eta baloiaren jabetza eduki duen. Esan behar da baita ere, Bayerrek lehen zatian arrisku handiagoa sortu duela. Real Madridek baloiaren jabetza izan du, baina Bayerrek arrisku gehixeago sortu du. Batez ere, Saneren aldetik min handia egin du, behar bada joaneko norgehiagokan, Bayerrek norgehiagokaren fase horretan min gehiago egin zion Real Madrid, gaur ez dio hainbeste min egin, egin batean ere baloi asko ez duelako eduki eta apur bat Real Madrid utzi diolako norgehiagokaren hasiera horretako kontrola eta gehixeago ipini dutelako fokua ongi defenditzen eta kontraerasoan egin batean ateratzen, baina presioan ere asko itxutu gabe, baina Real Madridek esan bezala naiz eta kostatu zaion ez du apenas sufritu, Bayerrek hartzen zituen baloietan ere ez du arrisku handirik sortu eta orokorrean esan daiteke lehen zatia arrisku handirik gabe joan dela, egia da Viniciusek 13. minutuan aukera garbi bat izan duela, baina orokorrean ez da gauza handirik gertatu. Gero bigarren zatian erabat gauzak aldatu egin dira, egia da lehen zatian jada Bayerrek oso azkar aldaketa bat egin behar izan duela, kasu honetan Nabrik min hartu du, etzen partida ona egiten ari zen, baina etzen aparteko arriskurik sortzen ari Nabri, egia da beti arrisku handia sor dezakeen eta edozein momentutan aldeak markatu ditzaken jokalari bat dela, batez ere duen abiadurarekin eta izkin egiteko duen habilidadearekin, baina gaurkoan etzen min handirik egiten ari eta bere ordez Davis atera behar izan da, berez ezkerregaletikan defenditzeko gehiago erabiltzen den jokalaria da, baina gaurkoan Tuchelek gertakari hortxe aurrean egalean ipini behar izan du. Eta hor, tikan aurrera egia da horrek Bayerri beste sendotasun bat eman diolain batean baita ere defentsan, ez? Estaldura egin baitzietzaioken Davisek Mazraouiri, gainera askotan ikusi dugu ez hor Mazraoui sufritzen bezala edo Rodrigo behintzat
egal horretatik asko joanaz, egia da gaurkoan Carvajalek behar bada ez duituela egal horretatik hainbeste eraso egin, baina Fede Valverde ere askotan sartzen da egal horretan, naiz eta bere zelaierdiko jokalaria izan, askotan Bellingham jaisten denean Valverderi horrek egaletik lasterka egiteko beta ematen dio, eta gaurkoan batzuetan egin ahal izan du, eta egia da Alfonso Davies atera denean, hasierako minutu horietan Valverdek egin duena hurrengo minutuetan ezin izan duela hainbesteko erraztasunarekin egin, ezta? Horren ondoren berriz partidak hildo beretik jarraitu du, aukera handiri gabe, esan dugun bezala, Viniciusen 13. minutuko hori salbu, bi taldeak errespetu handia izan diote elkarri, baina hori bai, bigarren zatia beste modu batera hasi da. Lehenengo zatiarekin ez du inongo zerikusirik izan, jada berdegunera sartu eta lehen minutuetan Viniciusek sekulako jokaldia egin du, bigarren zatian eman duen erakustaldiaren hasiera izan da egin batean hori, lehen jokaldi hori, Kimmich izkin egin dio nabarmen, gero baloia sartu du, baina ez du errematatzailerik izan, eta jarraian Bayerrek sekulako aukera izan du, baina hor ere ez dute sartzerik izan alemaniarrek. Bigarren zatia ikeragarrizko erritmoan hasi da, aukerekin bitaldeak erasoa besterik ez zuten buruan, eta esan dugun bezala Viniciusen erakustaldia ere hortxe hasi da. Benetan ikeragarrizko bigarren zatia jokatu du Viniciusek, gaurkoan futbolera jokatzera eskaini da, eta hori ikusi da. Gaurkoan ez du inongo aurkariarekin sartzeko beharrik izan, ez du aurkaririk izan ere xaxatzen, eta gaurkoan benetan erakutsi duzet nolako talentua duen, eta hori, batzuetan buru kontua izaten da, horrek ere kirolean eta futbolean asko jokatzen du, ez da baloi bati ostikoak eman eta baloi batekin inteligentziaz jokatzea bakarrik, askotan baloiarekin ez diren jokaldi horietan ere inteligentzia garrantzitsua izaten da, Viniciusek askotan ez dauka, baina gaurkoan izan du eta benetan sekulako bigarren zatia egin du azpimarragarria Brasildarrak. Munduko krak horietako baten bigarren zatia egin du, desberdintasunak markatuz erabat, batez ere Joshua Kimmich sekulako mina egin dio, eta hori izan da batean Real Madriden bigarren zatiaren arrakastaren zantzu txikietako bat, naiz eta bere une gozo horietan Viniciusek ezin golikan sartu edo gol asistentziarik eman. Hortikan aurrera esan dugun bezala, Bayerrek behar bada bigarren zatian gehixeago dominatu du, baina orokorrean aukera garbiri gabe, baina 78. minutuan aurretik Manuel Neuerrek ere sekulako geldituak egin dituen, eta Neuerren gaurko norgehiagoka ikeragarria izan da. Vinicius aipatu dugu, baina Neuer ere ezin dugu aipatu gabe utzi. Zenbat urte daramazki jokalari honek sekulako maila ematen, txapeldunen ligan Bayer ia beti goi mailan ibili da, aurtengoan ere horrela ibili da, naiz eta finalerdietan etxera joan behar izan, ikeragarria da, benetan, Manuel Neuerrek gaurkoan beste behin ere eman duen maila erakustaldia eman du, gero esango dugu zergatik pixka bat eklipsatu den edo, baina ez erakustaldiarekin ere geratu behar da, eta benetan ikeragarria eman du gaurkoan, baloi asko atera ditu, oso zailak, Rodrigori ere falta bat atera dio, eta hain justu ere hause hortikan izan da, Real Madriden aukera garbi bat, sekulako gelditu egin du Neuerrek, eta hurrengo jokaldian Luninek lehenik eta behin sekulako gelditua egin du, baina gero Harry Kanek Daviesi baloia eman, eta honek area barrutikan sekulako zartako eman dio baloiari, eta Bayer aurretik ipini du. Hala ere, Bayerrentzat oraindik ere etzen inondik inora ere norgehiagoka amaitu, badakigulako Bernabeun esaldiak esaten duen bezala 80 minutu oso luzeak direla, eta gaurkoan ere horrelaxe izan da Bayerrentzat 78. minutuan Daviesek sartu badu ere, gerora Real Madridek gora egin duela,
esan daiteke, eta 79. minutuan jada aulkia mugitu du, Toni Kroos atera du. Toni Kroosek gaurkoan behar bada ez du hainbesterainoko distira erakutsi, bere gandik aukera asko ez ditu Real Madridek sortu, baina atzealdean sendo ibili da, asko lagundu du, Tchouaménik bezala. Tchouaméni izan baita erretiratu den beste jokalaria, eta zelai erdian jokatzen duten beste bi jokalari oso antzeko ezaugarriak dituztenak, bai Modric eta bai Kamavinga, zelairatu dira. Modricek ez du aparteko norgehiagoka jokatu, baina berriz ere bete egin du, azkenean kroaziarra izar bada, eta gaurkoan beste behin ere erakutsi du, eta Kamavingak jokaldi batzuk egin ditu, baina orokorrean hanka freskoak erakutsi dituzte beste zeren gainetik bi hauek. Hortikan aurrera Real Madridek jarraitu du, eta Bayern jada apur bat defentsako aldaketak edo egiten hasi da. Leroy Sanek kendu du eta Kim Min-jae atera du berdegunera. Lehengoan hain justu ere erdiko atzelari honengan zeudenia foko guztiak Matthijs de Lijten ordez jokatu zuelako, ez zuen bat ere partida fina egin, eta gaurkoan ere bera atera denean ia Bayerri dena izorratu zaio. Gero 81. minutuan Rodrigo eta Valverde atera dira. Saneren norgehiagokaren inguruan ere hitzein behar dugu, ez du behar bada beste batzuetan bezain besteko arriskua sortu, baina sortu du, Sortu du hor batez ere izkin egin duenean, baina ez da nahikoa izan jokalari alemaniarrarentzat, eta Valverde eta Rodrigo atera ditu Real Madridek 81. minutuan. Fede Valverde saiatu da, lasterkaldiak egin ditu beste askotan bezala, baina gaurkoan ere zehaztasun falta ikusi zaio. Rodrigo ere saiatu da, Viniciusek baloi on batzuk ipini dizkio, baina ez ditu baliatu, eta Brahim eta Joselu atera dituzte, eta bigarren hau batez ere erabakigarria izan da partidaren azken asperenean. 84. minutuan Musiala eta Harry Kane kendu ditu Thomas Tuchelek, batetik Jamal Musiala jada erabat akituta zegoen, hankak jada karrampak jota, eta horixe izan da Bayerren arazoetako bat azken minutu horietan. Fisikoki Real Madrid askoz hobeto iritsi dela, askoz sasoi hobean iritsi dira zuriak azken minutu horietara, eta Bayerrekoak oso larri. Müller eta Choupo-Moting atera dituzte, ez da nahikoa izan bi hauek atera izana, eta benetan alde horretatik Bayerrek ematean hankasartzea edo ahulgunea izan du, eta hori Real Madridek bikain baliatu du. Eta 88. minutuan, esan dugu, Manuel Neuerrek sekulako norgehiagoka egin duela, baina futbolean gauzak segundu batean alda daitezke, eta alaxe izan da. Baloi batek ies egin dio, erraza zen baloi batek ies egin dio Neuerri, bertan zen Joselu, eta aurrelari moduan eta harrapakariak bezala gola egin du, eta berdindu egin du kanporaketa. Normala zen, Bernabeun alakoak 1000 aldiz ikusi ditugulako, baina ez une horretan, eta gero 80. minutuan Rudigerrek beste pase bat eman dio, kasu honetan Barrak begiratu egin behar izan du, baina azkenerako baloiaren atzean zegoen Joselu, eta Rudigerrek sekulako pase eman dio falta baten ostean, eta Joseluk ez du barkatu. Benetan ikeragarria gaurkoan Joseluk egin duena, azken minutuetan sartu da, 2 gol egin ditu, ez da askotan ikusten hau futbolean, eta beretzako zalantzari gabe gau ahaztezina. Eta polemikaz ere hitz egin behar dugu, zergatik? Bayern Munich hemen ez du sekula hitz hau esan, baina gaurkoan esan behar dut. Lapurtu egin diote Bayern Munich. Lapurtu egin diote. Hori prentsan eta ez dugu ikusiko. Behar badan baiten bai, baina Espainiako prentsan Real Madrid ez dugu hori ikusiko, baina bai, lapurtu egin diote. Zergatik, oraindikan norgehiagokaren amaiera ez zuen adierazi epaileak. Baloi luze bat etorri da, ez dago inongo jokoz kanpokorik, garbi errematatzen du buruz, baina nonbait marrazainak bandera altxadu edo zer,
epaileak txistua jo du, jo beharretzuenean, eta gainera gaur egun barraren aro honetan are gehiago, eta ara non, jokoz kanpokoa eman, Maziz Delaitek legala zen gola sartu du, eta epaileak balio gabe utzi du. Benetan, harri eta zur geratzeko modukoa, beste behin ere, epaileen lana. Benetan, harri eta zur geratzeko. Kontua kontu, Real Madridek irabazi egin dio Bayern Munichi, Wembleyko ekainaren bateko final horretan izango da, baina esan bezala. Epaileen lana, eta hau azertuko dugu, gehiago beste bideo bat ere egingo dugu, benetan ikeragarri. Hauxe beraz, esan beharrekoa, urrengoan gehiago izango duzu, bitartean on izan agur.